Aupa! Aupa! Ba, gure esaten etorri naz, ba, noia egiatik. Nola soia za? Ba, beste oso batera aldatzen naz. Keba, frisia daukot, Bueno, ba, egongo barri onde bili, Agor! Vale. Ziur nau, ba, noa egiatik. Nigan dagoen izarrak, dirrengo dauz zubian bestaldian. Gau, espertuta mantendu duten loturak apurtzen ditu. Bai? Kaixo, Maite naz, pizukide barrixa. Aiba, Maite. Ba, zure gela alokatu indeu ja, Alokatu? Bai. Bai, topatuko duzu, zeo zer hortikan. Lasai, bueno, venga, agur. Aupa! Bueno, agur. Ei, agur, Baina ze, hostias, tío, hemen inork ez du saludan. Hostia. Zu, Aupa, bai, bera, lapurtu duztio oin poltzia eta jarri Solomo bokadillo bat zurito bat eta bizar pasako naz ordaintzen, bale? Aupa! Ondo! Jo, etxabarrixa, super ondo! Auzokideak, primerakuak! Pizukideak majuak, eta etxeazpiko pintxuak, super gozuak! Nahi dozuen... Ezaera bat bada, zaratak amalau, urrutiko intxaurra gerturatuta lau. Gure herrian berriz 34, zubia pasadunak ez dakiz zer den hau. Goragia, hei!